Kaixo guztioi, datorren uztailaren 12ko hauteskundei begirako hauteskunde errondarekin jarraitzen dugu Hamaika Telebistan eta gure gaurko gonbidatua Laura Garrido Nor, Alderdi Popularra Ciudadanos koalizioko zerrendakidea. Ongi etorri Garrido Andrea. Bai, eskerrik asko. Lehenik eta behin, zeintzuk dira Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan ditugun erronka nagusienak? Momentu honetan eta ikusita gertatu dena azken hilabetetan argi dago krisi sanitarioa honekin, krisi ekonomikoari aurre egin behar diegu, eta hori da Alderdi Popularra eta Ciudadanosen arteko lehentasun nagusiena. Horretarako, ezinbestekoa da ekonomia errekuperatzea eta enplegua sustatzeko, eta horretarako hainbat neurri eramaten dugu gure programan, eta ekonomia berpizteko eta behar diren neurrian martxan jartzeko. Lehendabizinik aipatuko nuke plan interinstituzionala bat eta integrala instituzio guztien artean. Hemen argi dago Eusko Jaurlaritzak lidergoen falta nabaria izan dela, eta gero likedezia ere bermatu behar da autonomoentzat. Plan bat ere aurkezten dugu, plan berezi bat enpresei laguntza emateko edo autonomoi teknologikoki prestatzeko horrelako egoeratan prestatutak egoteko etorkizunean. Bestalde, komenigarria da ere plan zehatz bat bidatzea autonomoentzat, dedukzioak ere arlo fiskalean ere aztertzea, eta ekiltzain lehen aldeko legea, Alderdi Popularrak bultzatu zuen, Patxi López egoen garaian, lege hau ez da garatu eta importantea da momentu honetan legea garatzea. Gero parke teknologikoak ere mahai gainean ipini behar dira eta hor hainbat neurri hartu behar dira, eta bestalde aipatuko nuke sektore autoaren sektorea bere indarra kontuan izanik bereziki Araban, ere kontuan eduki behar da neurri zehatzak bideratzeakoan bere etorkizunean zalantzan dagoelako. Bai, plan ezberdinak aipatu dituzu eta zuen lema etorkizunerako plana da, un plan para el futuro. Eta Carlos Iturgaiz izango da berriro ere, kasuntan koalizioan lehendakari gaia. Zeintzuk dira bere balio nagusiak? Nik uste dut bera presidente Euskal Popularraren presidente izan zen, momentu oso gogorretan. Hemen hainbat hilketak zeudenean, 7 lagun hil zituen etak, eta talde terroristak, eta momentu oso gogorretan egon zen, eta beti hor tipoa mantendu zuen, eta hori eskertzekoa da, bera beti askatasuna defendatu du, eta lehenengo lerro horretan egon da askatasuna, aniztasuna defendatzea. Eta garai esaten dudan bezala, garai oso larri batean eta oso gogor terrorismoaren aldetik. Ero bera Europara joan zen, lehendakari burua izan zen eta gure emaitzak osonak izan zenen momentu honetan, 1998an, eta gure esparru politikoa momentu hantan oso handia izan zen, ez? Gero bera Europara joan da, eta gero berriro etorri da hautagai burua, lehendakari gaia bezala Euskadira, eta nik pentsatzen du bere ibilbidea oso zabala denez, bere esperientzia jendeak kontuan edukiko duela, eta gainera ere nik uste dut Euskaldunok ditugun erronka nagusienak eta momentu honetan non egon behar diren lehentasunak dakiela, eta horrexegatik nik uste dut oso importantea dela, ez bakarrik Carlos Iturgaiz lehendakari hautagai bezala aurkezten delako, baizik eta horren atzean talde bat gaude, horren atzean programa bat dago, etorkizunerako plan bat arlo desberdinetan oso landuta, eta gainera Alderdi Popularra gobernuan egondako alderdi bat izan da, esperientzia duen alderdia, eta bi krisialditatik ateratzeko hainbat neurri martxan jarri dituena, eta hau guztia uste dut kontuan edukiko duela uztailaren 12an botoa ematerakoan. Kasuntan, koalizioan zoazte, Ciudadanosekin, koalizioak eman ala kendu egiten dio Alderdi Popularrari? Pentsatzen dut momentu honetan batzea edo botoak eitzea importantea zen, zeren azkenean sakamaltzen badira botoak,
azkenean batek ez du eserlekurik ateratzen, besteak eserleku hori gabe geratzen da, eta importantea zen zentro eskuineko esparru hori Euskadin biltzea, eta aukera izan dugu, eta nik uste dut hori albiste ona dela ez momentu hontarako, baizik etorkizunerako, hor botoak biltzea, eta batasuna indarra egiten du, azken finean jendeak koalizioa ikusten duenean, bi alderdi ikusten ditu, eta ematen du indartsuagoa zarela, eta gainera nik uste dut koalizio honek adierazten duela benetan alternatiba bakarra garela nazionalismoaren aurrean, alternatiba sendo bat, eta behintzat alderdi popularra gobernuetan egon denean, ez bakarrik Espainia mailan, baizik eta Gasteizen eta Araban, esperientzia dauka eta ibilbide bat dauka inolako zalantzarik gabe horrelako egoeretan, eta neurri zehatzak ditu, eta alde horretaktik konfiantza ematen du, eta koalizio honek konfiantza horren bila dago botoa eskatzerakoan. Azken urteetako ibilbide historikoan nolabait aintzat hartuta, posizio ezberdinak mantendu dituzue, besteak beste gurean hain importantea den gai baten inguruan, besteak beste foralidadearen inguruan. Alderdi Popularrak beti gai honetan gauzak oso argi eduki ditu, eta beti gure foralitatea defendatu dugu inolako zalantzarik gabe. Gainera Espainia estatu arloan eta Madrilen izandako kongresuetan beti zerbait paraforen bat sartu dugu onartzen gure foralitatea, gure singularitatea, gure marko juridikoan oinarritzen den berezitasun bat. Eta, defendatu dugu beti, baina ez bakarrik hitzekin, baizik ekintzekin, ez? Eta adibidez, behin betiko luzapena, kontzertuaren luzapena, etorri zen Alderdi Popularreko gobernu batekin, Aznarrekin, eta gero kuporen akordioa, ezinezkoa izan zen, Patxi López Ibarretxe momentu garaian, Ibarretxe eta Zapatero bai bat lehendakaria zenean eta bestea Madrilgo presidentea, eta momentu honetan posible izan zen Mariano Rajoyren gobernu batekin, orduan argi dago guk gure autogobernuaren alde gaudela, gure foralitatearen alde, eta gainera hauek gure marko juridikoan oinarritzen direlako. Bai, aipatu zu, hasieran pandemia garaian oraindik ere murgilduta gaudela, egoera 2-3 hilabete atzera baino hobea da, baina ikusten ari gara, Ordizian gertatutakoa eta egunez egun joan beharko da, baina guzti honek erakutsi digu zenolako garrantzia duen osasungintzak eta zaintzak bere osotasunean. Osakidetzari dagokionean, batetik, zenolako balantzea egiten du Alderdi Popularra Ciudadanos koalizioak egindako gestioaz, eta bigarrenik aurrera begira zenolako proposamenak planteatzen dituzue osakidetzarentzat? Alde batetik neurtzu dut agerian geratu dela Eusko Jaurlaritzaren kudeaketa espero genuena ona ez dela izan, ez? Improvisazioaren falta, irizpideen aldaketa, adituekin ez da kontatu hainbat erabakitan, protokoloak adibidez aldatu dira, edo profesionalek hori esaten ziguten aldatzen zirela babes materialik zegoelako. Hainbat gauza nik uste dut, hainbat gauzetan ere berandu egon garela, eta ikusten zen gobernuak plan zehatz batezuela egoerari honi aurre egiteko, eta partxeak egiten ziren, edo erabakiak inolako zentzurik gabe hartzen zirela, eta batzuetan egun batean bat eta beste egunean kontrakoa. Nik uste dut horrek adierazten du etorkizunerako prest egon behar garela, gu kontingentzia plan bat aurkezten dugu, horrelako egoeratan prest egoteko eta dagozkion neurriak hartzeko. Bigarren aldetik argi dago, eta hau asignatura pendiente bat zen, baina hau hemen krisi honetan argi geratu da arazoak genituela, eta gabeziak daudela arreta primarioan, lehenengo arretan, eta hemen hausnarketa sakona egin behar dugu, baliabide gehiago ipini behar dira, bai teknikoak, bai
pertsonalak. Bestalde, arlo ospitalioan azterketa zehatza egitea komenigarria izango litzateke, koordinazioa bien artean bultzatu. Arlo edo esparru soziosanitarioan ere, egoitzetan gertatu denarekin, argi geratu da, hor ere, ereduaren hausnarketa egin behar dela. Guk proposatu dugu egoitzen ebazpena edo dekretua berrikusi behar dela. Aprobatu zen legebiltzarrean, eta guk bultzatu genuen proposamen bat hori aldatzeko, eta Bilduren eta Podemosen laguntza eduki zuen, eta horren arabera gobernuak dekretu hori berrikusi egin behar du. Esparru soziosanitarioetan, hor ere argi dago, naiz eta bi esparru egon eta instituzio desberdinak lana egin, alde batetik osasun sailak eta bestalde gizarte politika, foru aldundiek eskumen hau dituztelako, hor koordinazioa ezinbestekoa da, zerbitzuen kartera zehatz bat ere egitea. Eta bestalde ere, beste asignatura pendiente bat daukagu, eta da goi inspekzioa, Eusko Jaurlaritzak duen goi inspekzioak ez duela erabiltzen, ez? Hemen denok dakigu eskumenak banatuak daudela, baina komenigarria izango litzateke eskumen hau Eusko Jaurlaritzak aurrera eramatea, erabiltzea, dauzkagun gabeziak edo agerian geratu diren gauza konpontzeko eta etorkizunean horrelakorik ez gertatzeko. Bai, Osakidetzako OPEen inguruan ari zara? Bueno, OPEen adibidez, sekulako izkandila izan da, ez? Gogoratu behar dugu nola irregulartasun honen ondorioz, dimisioak edo zeseak egon direla Osakidetza bertan, eta bai osasun sailak, alde batetik osasun sailburua bere kargua utzi zuen, bestalde Osakidetzaren zuzendariak eta Osakidetzaren giza baliabidearen zuzendaria ere joan zen. Hau da, inoiz gertatu, eta ardura politikoak jaso ziren, momentu honetan egia da ikerketa bat dagoela potere judizialean, deklarazioekin, guk pentsatzen dugu hor, eta horrela eta konfiantza guztia daukagu, hor azkenera arte heldu behar dela, eta dagozkion ardurak argi ere geratu behar direla. Guk pentsatzen dugu hemen ezin dela berriro hau errepikatu, eta horretarako behar diren bermeak hartu behar dira, inolako zalantzarik egotea, eskaintza publiko baten inguruan dauden printzipioak, berdintasun printzipioa, gardentasun printzipioa errespetatzeko, eta gainera, uste dut hemen, espektatiba asko bertan bera geratu direla, ezin da jokatu hainbeste pertsonen etorkizunarekin, orduan nik uste dut hemen, gardentasun hori ezinbestekoa da epe eskaintza publiko bat berriro ateratzen bada. Bigarren kezka nagusia pandemia honek utzi diguna, batetik osasuna da, baina bestetik ekonomia, eta ekonomiarekin lotuta politika industriala. Hasieran planaren berri eman diguzu, baina hor badaude milaka eta milaka herritar erteetan, beste enpresa batzuen ikusi dugu Nafarroan zer gertatu den Siemens Gamesarekin, hor incertidumbre handia dago, nola egin aurre egoera honi? Bueno, eszenatokia ez da arrasa, ez da arrasa, gainera krisi global batean gaude, eta lehentasuna lehen esan dudan bezala ekonomia berpiztea, enplegua sustatzea eta ekonomia dinamizatzea eta rekuperatzea da. Alde batetik, dagozkion neurriak bideratu behar dira, laguntzak zehatzak, argi eduki zeintzuk dira sektore egoera larrietan, eta horretarako jakin behar dugu gure enpresa lehenbailen lehiakorra izan behar dela. Bestela lehiakorra ez bai da izaten krisi global batean atzera geratuko da. Eta hor enpresek eta autonomoek behar dituzten neurriak eta errestasunak eduki behar dituzte, eta hori izan behar da lehenengo lehentasuna instituzio guztientzat. Horregatik proposatzen genuen plan hori integrala, interinstituzionala, koordinatua
instituzio guztien artean, bai Eusko Jaurlaritzarekin, bai Foru Aldundiekin eta bai udaletxekin. Bai, oraindik ere ikusteke dago errekaudazioa norarte erortzen den, baina aurreikuspenak ez dira onak, aurreko egunean Ramiro Gonzálezek pixkat leuntzen zituen, baina hala ere erorketa emango da. Eztabaida fiskala irekitzeko legislatura izango dago? Guk argi daukagu zergak ezin direla igo, hori da gure proposamena. Berriz, gure kontzertu ekonomikoak eskaintzen dizkigun baliabide guztiak erabiltzea, Foru Aldundiek dituzten eskumenak, adibidez, dedukzio fiskalak bideratzeko autonomoentzat, enpresentzat. Horrelako gauzetan, nik uste dut, hausnarketa bat egin beharko genuke eta hausnarketa sakona. Bestalde, gure enpresak lehiakorrak izan behar dira. Lehen aipatzen nuen, beste hainbat herritan neurriak hartzen ari dira, beste estatuetan, eta hor ezin gara atzera geratu. Gero aurrekontei begira, bagia da errekaudazioa jaitsi dezakela, diru gutxiago egongo da. Horregatik, inoiz baino gehiago, lehentasunak argi egongo behar dira, eta Alderdi Popularrak eta Ciudadanosen arteko koalizioak argi daukan non dauden lehentasun guzti horiek, eta adibidez, murrizketak egon behar badira, hor daude partida asko, gastu superflua, hainbat gizarte organismo publikoak, enbajadak, nik uste dut margena daukagu, zainbat importanteak ez diren gastuak murrizteko eta beste partida batzuk egitzea edo beste batzuk berriak egiteko. Trantsizio ekologikoaz hitz egiten ari da, inoiz baino gehiago kanpaina honetan, eta horrek lotura zuzena du ekonomiarekin eta garapen ereduekin. Zentzu horretan, aurreko legegintzaldiaren bukaera markatu zuen gertakari batek, nolabaiteko eredu txarraren berri ematen digu, eta hori Zaldibarrekoa da. Zaldibar gertatu dena guztiz lotsagarria da, eta nik aipatuko nuke hemen ere, Eusko Jaurlaritzarak egin duen kudeaketa, adibide honekin eta beste adibide batzuekin, lehen aipatu dugu Osakidetzaren egon diren eskaintza publikoan irregulartasunak argi dago Eusko Alderdi Jeltzalearen kudeaketaren mito ona jauzi edo erori dela, Hor gogoratu nahi dut lehendabizi Alberto eta Joakin, 5 hilabetera daramate hor lurperatuta, bere gorputzak ez ditu aurkitu, hau bere familiaentzat oso gogorra da. Eta hemen, Alderdi Popularrak proposatu zuen legealdia bukatu baino lehen, albiste txar hau ezagutu genuen momentu berean, lehendakariak legebiltzarra disolbatu zuen. Eta, hildo horretatik Alderdi Popularrak proposatu zuen batzorde ikerketa bat osatzea, batzorde ikerketa bat osatzea legebiltzarrean jakiteko zer gertatu den, ez bakarrik istripu honekin, baizik eta lehen non zeuden kontrolak, zer gertatzen den horrelako lekutan, edo Eusko Jaurlaritzak egiten dituen kontrolak, zeren hau ematen du ondo ez egoela, eta gauza guzti hauek argitu behar dira, horrelakorik ez gertatzeko eta dagozkion neurriak bideratzeko hau ez errepikatzeko. Gure jendartearen eta orokorrean kezken artean dagoen beste gai bat hezkuntzarena da. Hezkuntzaren alorrean zintzu dira Alderdi Popularra Ciudadanos koalizioak egite dituen proposamenak. Hezkuntza arloan oso importantea da, zeren azkenean ere hemen egin den kudeaketa ez da oso ona izan, edo espero genuena. Hainbat txosten horrela adierazi dute, urte hauetan, eta gure oinarria da bereziki askatasuna, askatasuna gurasoek aukeratzeko nahi duten eredua bere seme-alabentzat, eskola, gero zonifikazioaren aurka gaude eta kenduko genuke. Bestalde, batxilergoko plan, eszelentziako plan bat ere bultzatuko dugu,
bestalde pentsatzen dugu hemen bi eredu ditugula, eskola publikoa, eta bultzatu da behar da inolako zalantzarik gabe, baina eskola kontzertatua ere bermatu behar da, eta hor dauden moduloen finanziazioa ere, eta egon diren arazoak konpondu behar da. Gero, bestalde ez nuke ahaztuko nahi unibertsitatea, gure unibertsitatea modernoa, zabala, erreferentzia bat izan behar da, eta horretarako ere inbertsioak egin behar da, eta hainbat programak sustatu behar ditugu gure unibertsitateak onak izateko, formazio ona emateko, eta munduan ere dauden beste unibertsitatekin ere hor esparru amankomunak sortzeko, eta adibidez gero importantea izango litzateke unibertsitateak eta enpresen arteko ere loturak zabaltzea, hor bere ikasketak bukatzen duten ikasleek esperientzia bat edukitzeko aukera izateko, hor nik uste dut margena dagoela momentu honetan, eta hor aritu behar garela. Txostenak aipatu dituzu, eta txosten horietan azaltzen diren elementuen artean, bata da atzerakada bat, baina gero horrekin batera ere antzematen ari gara, 16 urte betetze dituztenean, gure ikasle askok ez dutela euskara dominatzen, gazteleraz ere batzuk zailtasuna dituztela, eta ingelesaren maila ere ez dela nola nahikoa. Nola bermatu 3 ertz horiek? Argi dago trilingüismoaren eredua edo aukera hori hausnarketa bat behar duela, ez du zentzurik ikasketak 2 hizkuntzetan egin, edo 3 hizkuntzetan egin barkatu, eta azkenean gero klase partikularrak behar, ez dauka zentzurik, hor argi dago indartu behar dela bereziki ingelesez ematen den formazioa, formatu ere irakasleak, zeren guk dauzkagun txostenen arabera ematen du irakasleek duten formazioa nahikorik ez dela, eta hor ere inbertsioak egon behar dira. Eta gero bestalde, nik azpimarratuko nuke, bermatu behar dela gurasoek nahi dituzten ereduak, eta batzuk nahi izango dute bere seme-alabak gaztelaniaz ikastea, beste batzuk euskaraz. Nik uste dut ere hori errespetatu behar dugu, nahiz eta jakin gure autonomia erkidegoa elebiduna dela, elebitasuna bermatu behar dela, eta ere euskara irakatsi behar dela, baina aukeratzeko eskubide hori bermatzea importantea izango litzateke, askatasunaren ikuspuntu hori gure programaren oinarria delako. Programan zehar ere indar handia egin duzu segurtasunaren kontuan. Uste duzu Euskadi leku ez segurua dela? Ez, nik ez nuke uste Euskadi ez dela leku segurua, baina hau esan da arazoak daude, eta arazo lokalizatuak. Eta arazo lokalizatuak adibidez Gasteizen, Errekaleor, Olarizun, Okupekin. Bilbon ere esparru edo leku zehatzak ere daude arazo hauekin. Eta ematen du, nik Araba edo Gasteiz gehiago ezagutzen dut, Gasteizko alkatea beste leku batera begiratu nahi duela, eta behar diren neurriak ez du hartzen azkenean. Eta auzo hauetan konfliktibitatea daude, hor bizi diren auzo legitimo edo pertsonak, auzokide legitimoak beldurra dute. Hemen, alkateari galdetu behar diogu argi eta garbi zer nahi du, eta behar diren neurriak hartu behar dira gatazkak ez egoteko, eta jendeak ezin du okupatu etxe bizitza bat okupatzeagatik, ezer ordaindu gabe, nahi duena egiten, gatazkak eta iskandiak egiten, orduan hemen proposamen zehatzak daramatzagu ere horrelako egoeratan erantzunak eman behar direlako. Eta hau da gure proposamena, bestalde ertzaintzari buruz ere hainbat proposamen eramaten ditugu,
eta bai, zuk esaten zenuen bezala, segurtasuna bere esparrua dauka, baina momentu honetan ematen du okuparen kontu aparte, gure hirietan ez dago arazorik edo elkarbizitza nahiko normala dela eta arazorik gabe. Uztailaren 12 igaroko da, ikusiko dugu zeintzu diren emaitzak, baina 13 iritsiko da, eta egun horretan itunen inguruan hitz egin beharko da. Momentuz, bi aukera daude nolabait mahai gainean edo behintzat eztabaidan, bata indarrean dagoen gobernuarena, eta ontzat eman dutena bai EAJak bai Alderdi Sozialistak, gero dago Gorrotxategi Andereak behin eta berriz planteatu duen ezkerreko hiruko hori, baina nolabait formula horietatik Alderdi Popularra Ciudadanos koalizioak kanpo geratzen da. Zuk aipatu zu nazionalismoaren aurrean aukera edo alternatiba bakarra zaretela. Baina era berean gobernatzeko nolabait momentu honetan ez daukazu ere balizko bazkiderik. Gure proposamena da edo gure helburu da aldun boto gehienak ateratzea, hori da Aldi Berde bakoitzaren helburua eta hori da gure nahia, ez? Gero itunak egiterakoan, lehendabizi guk adibidez argi dago premisa demokratikoa hor mahai gainean ipiniko dugula eta terrorismoa eta terrorismoa gaitzesten ez duketenekin ez dugu ezer adostuko politikoki edo horrelako itun bati buruz hitz egiten dugunean. Gero ere, arlo ekonomikoan ditugun lehentasunak, nik uste dut oso argiak daude eta hor alderdi batzuekin oso zaila izango litzateke puntu amankomunak lortzeko Podemosekin oso zaila da eta momentuekin Alderdi Sozialistarekin zaila da. Eusko Alderdi Jeltzalearekin adibidez egon gara elkarrekin. Madrilgo gobernuan egon ginen, baina gero nahiz eta Eusko Alderdi Jeltzaleak aurrekontuak aprobatu, astebete pasa zenean, atzera egin zuen eta Pedro Sánchez laguntza eman zion presidentea izateko, ez? Euskadin ere laguntza eman genion bi aurrekontuei, abstentzio baten bidez, eta guk hor exigentzia batzuk ipini genituen mahai gainean, baina zoritxarrez guk proposatutako hainbat erreformak ez dira bete, adibidez lanbiden, gizarte laguntzan erreforma, familian bideratu behar ziren laguntzak, ekintzaileen aldeko legea garatzea, gero Urkullu saiatu zen Bildurekin ituna egiten, esen atera, eta azkenean Podemosekin egin zuen azkenengo ituna aurrekontuak ateratzeko. Guk gure plana daukagu, plan bat etorkizunerako, proposamen zehatzekin, errealitatera begira, biztanleak dituzten benetako arazo eta arduratzen den programa edo plana, eta hori da guk eskaintzen duguna, eta horrezegatik Alderdi Sozialista ikusita Eusko Alderdi Jeltzalearekin gobernuan dagoela, guk pentsatzen dugu benetazko alternatiba garela nazionalismoaren aurrean. Alternatiba sendoa, irekia, nazionalismoaren aurrean Euskadi. Zentzu horretan, kezkatzen zaitu Voxen balizko irrupzioak? Ez, nik horrela ezain nago, nik uste dut azkenean biztanleek bere botoa ematerakoan argi edukiko dute, non dago Alderdi Popularra, non dago koalizio hau, Alderdi Popularra eta Ciudadanosen arteko koalizioa, Alderdi Popularra gobernuan egon dela, esperientzia duela, ibilbide bat, eta hori guztia kontuan edukiko duela. Eta adibidez, Voxek batzuetan politika egitea poterean esarenean egon oso erreza da, ematen du edozein gauza esan dezakezula, baina bizitza eta politika ez da horrela. Seriotasunarekin jokatu behar dugu, ardurarekin, eta hori da momentu honetan Alderdi Popularrak eskaintzen duena biztanleok kontuan edukitzeko. Elkarrizketaren hasieran gogoratu zu Carlos Iturgaitzek alderdiaren kudeaketa edo presidentzia izan zuen garaia. Zorionez aurrera egin dugu eta egoera askoz hobean gaude, baina zeuk aipatu zu garai hortan Carlos Iturgaitzek oso emaitza onak atera zituela, Jaime Mayororejak ere 19 eserleku atera zituen, oso aipatu bezala oso garai gogor eta konplikatuan, baina egun Alderdi Popularraren ordezkaritza askoz be murritzagoa da. Zentzu horretan
askotan kostatzen ari zaio profil propioa markatzea, eta ikusi dugu azkeneko urteetan inbat boto emale bereziki EAJ-ra joan direla. Nola berreskuratu, nola egin dezake Alderdi Popularrak eremu hori berreskuratzeko eta profil propio hori markatzeko? Bueno, lana ikaragarria egin, ez? Egia da eszenatokia guztiz aldatu dela, egoera guretzat ez da ona, bestetan emaitzenaren aldetik, ez? Eren adibidez terrorismoaren aldetik hobeto gaude, eta guri bizitza lasaiagoa da, guztiena. Baina, momentu hauek zailak dira, alde batetik, gero eta gehiago beste alderdi batzuk sartu direlako. Podemos lehen zeuden, sartu da, Podemos gogoratu behar dugu nola bere momentuan hauteskunde orokorrak irabazi zituela Euskadi mailan, ez? Eta, tableodoro politikoa hildo horretatik irekiagoa dela. Guk, gurea jarraituko dugu defendatzen, gero bestalde, Eusko Alderdi Jeltzalea horri ari gara guk azaltzen kanpaina honetan, alde batetik Eusko Alderdi Jeltzalea Bildurekin sinatzen ditu adibidez legebiltzarrean estatus berriaren oinarriak, eta gero kanpaina heltzen den momentuan esaten du independentziari buruz ezin dugula hitz egin, edo estatus berri bati buruz hitz egiten badugu, guztiz akordatuta egon behar dela Espainiako gobernuarekin, edo ez dakit hor kontraesanak ugariak daude, eta ematen du legealdia hasten denean Eusko Alderdi Jeltzalea traje soberanista bat jartzen duela, eta gero kanpainak heltzen direnean traje moderatua jartzen duela, baina nik ziur nago legealdian hasten denean berriro nazionalisten helburuak berdinak izango direla, bai EH Bildurenak eta bai Eusko Alderdi Jeltzalearenak, eta da erabakitzeko eskubidea aldarrikatu, aurrera eraman, eta berdin zaio marko juridiko barruan egiten den edo ez. Azkena, aipatu zu, estatus berriarena, Alderdi Popularrak estatutuaren erreforma babestuko luke? Bueno, ikusi beharko genuke baldin badago. Ez, gure erreforma daukagu, beste hainbat autonomia erkidegoetan Gernikatoko estatutuak erreformatu dira, baina ez estatu berri bat bakarrik egiteko eta nazionalisten nahiei erantzuna emateko. Eta hemen estatutua aldatzen bada, beste autonomia erkidegoetan gertatu zen bezala, jarraitu behar dira dagozkien bideak, prozedura eta adostasun zabalarekin. Horrela bada, ikusiko genuke, baina Gernikako estatutua aldatzeagatik eta bereziki erabakitzeko eskubidea sartzeko gure marko juridikoa ez errespetatzeko, aldaketa horretan ez da egongo Alderdi Popularra. Hausnarketa horiekin geratzen gara, Garrido Anderea, mila esker. Mila esker zuei. Eta gogoratu, gaur gaueko 10:00 debatea izango dugula, alderdi eta koalizioetako 6 ordezkariekin, tartean Garrido Anderea, eta bertara enplazatzen zaituztegu gure partetik besterik ez, eta mila esker.